erronka berri bat beti. Eta gorputzaren mugak bilatu. Gorputzarekin edo ariketa fisikoa egitea, baina alde sortzaile batekin, sorkuntza modu batekin. Oso interesgarria da zelan zirku garaikidean hasten dutuen disiplina ezberdinak edo arte ezberdinak, ez? Dana zirkua da guretzat egia esan, baina topatu ditzazkezu bai antzerkia, bai musika, bai arte plastikoa danetarik, ez, zirkuan. Eta hori niretzat egiten du arte oso bat, osoa, ez? Eta baita bilatzen duena nire ustez da zirko ikuskizunak jendea emozionatzea edo zerbait kontatzea, ez? Ez da bakarrik etorri eta begira zer egiten dudan, begira zer truko egiten dudan edo ez dakit zer, baizik eta zerbait kontatu edo zerbaiti buruz erreflexionatu edo halakoak. Entrenamendua oso garrantzitsua da, bai. Egia esan, zirkuan disiplina guztientzat uste dut behar dela disiplina, berez. Bestela galtzen duzu masa muskularra eta gorputzak ohitura galtzen du. Askotan galdetzen didate bizi daiteken zirkoaz, eta bai, jende asko zirkoaz bizi gara. Egia da ez dela erresa, baina bai, posible da, eta ziur garela errekurtso asko dauzkan jendeak, baina bai, lan bat da, jende askorentzat hobi bat da, edo bai ikuskizunak egite ditugu, eta gustatzen zaigu gure lana, baina lana bada, bai. She said, I wanna go to Mars.
Eta gero gehien gustatzen zaidana da kalean egiten dela lan hau. Edo behintzat aretoan egin daiteke, baina behintzat nik egiten dudan lana kalean. Pasatzen den jende guztiarentzat, ezagutzen zaituenentzat, ez zaituena ezagutzen danontzat, ez? Emakume bezala mundu honetan, edozein beste kulturako edo beste lanetan bezala badaude oztopoak. Eta badaude gehiago kostatzen diren gauzak. Eta baita niretzat latza izan da bakarrik nengoela, ez? Eta proiektu bat bakarrik aurrera eramatea. Eta, sorte asko eduki dut eta sustaketa pilo bat jendeari partez, baina egia da ez dela erresa.